Argi daukate batzuek zer ikasi nahi duten. Nik kultura ondaren zaharberritze eta zaintza. Arte, gradua edo sorkuntza eta diseinua bai. Ni ez dakit ze nautika mote egin nahi dudan. Baina beste batzuek ez, eta ate irekien egunak asko lagunduko die erabakitzeko orduan. Hautatu behar dugu ze karrera egin, eta horregatik ondo primeran dago, irakasle entzuteko eta informazioa hartzeko. Arte ederretan esaterako 200 eta 50 bat ikasle pasako dira egunotan fakultatea ezagutzera. Apolitze super diferenti bestiaz, dinamiku eta... Gauza asko dauzta, gainera margotu eta guzti eta oso ondo. Orokorrean ez daukate aspirazio zehatza, baina bai gustu bat, bai artearekiko gustu bat, eta kultura bisuala eta modaren gustu bat, ez? Arte ederrak bokaziozko ikasketak dira askorentzat, baina lan mundurako irteera zabala eskaintzen die ikasleei. Baita Portugaleten dagoen nautikako fakultateak ere. Nire familia itsasoari lotuta egon da, orduan okazionala da. Amaren nobiak zadauka barku bat, eta orduan joten ginen udan, orduan esan nintzen interesatzen zelan zijoan eta holan. Salidie badeko. Oraingo aldizen dekogune arazorik eta larrizena da, praktikek egiteko lekurik ez. 6.500 ikasle baino gehiagok bisitatuko dituzte egun hauetan Euskal Herriko Unibertsitateko kampus ezberdinak, hemengo ikasleak, baina baita kanpokoak ere. Unibertsitate honetan beste erkidegoetako zentruetan eskaintzen ez diren ikasketak baitaude. Adi jarraitu dituzte gaur irakasleen azalpenak, orain irailean bertan ikasten hastea geratzen zaie. Bai, alba dugu bai.